Kaixo, egunon, zer moduz Masterrean lehenengo azte hauek? Antonio Casado garrotsa naiz eta zuzendaritza e, kideen izenean, ba, kaixo, esan nahi nuen, zuekin kontaktua hasi, harremanetan sartu, eta e, ba, garaia hauetan e, ditugu nahin bat e, abizu edo ohar e, zuekin partekatu. E, lehenengoa da, pazientzia mesedez eskatzen dizuegula. E, lehenengo asteak direlako, agian oraindik dik plataformarekin e, ez zarete ohitu edo guk ere ba, hainbat gauza probatzen gabiltzalako. Baina, abenduan, ondo bidean, denok gutxi gora bera, ja martxan abiadura hasita eta hartuta egongo gara. Hori ziurtatzeko eta komunikazioa gure artean harinago egiteko abenduan e, izango dugu gure lehenengo bideokonferentzia eta bideokonferentzianetan elkartuko gara masterreko ikasle eta eta irakasle e, guztiok e, batez ere e, ideok eta onela jakingo dugu ba e, zer moduz e, doan guztia eta izango da ba keskak eta iradokizunak partekatzeko momentu bat. Bide batez, aprobetsatuko dugu ba, lasai giro batean e, ba, kultura zientifikoaren inguruan, komunikazioaren inguruan, e, zientziaren inguruan, edo e, filosofiaren eta historiaren inguruan, ba, ditugun historioak eta, eta ikuspuntuak partekatzeko. Beraz, izango da, e, Elkarrizketa lasaia eh, egiteko momentu bat. Abenduan egingo dugu lehenengoa, baita otsailean eta martxoan ere. Eta hori egiteko laister plataforman zabalduko dugu foro berezi bat eta han eh, data eta, eta ordua zuekin partekatuko ditugu. Zuek baldin badaukazute eh, ba, kalderaren bat edo gai bat jorratzekoa, Mesedez, han idatzi eta guk onela aldez aurretik prestatuko dugu. Hau agian lehenengo gauza izan beharko zen, baina noski master honetan eh, ahalden neurrian Euskara eh, erabili nahi dugu. Eta horregatik, eh, plataforman ere zerrenda bat topatuko duzue, nun eh, ba, bueno, eh, Euskaraz egiten dugun irakaz lehon izenak topatuko dituzue. Eta ikasgai horietan, eh, normaltasunez, zuen lanak eta eginkizunak euskaraz egin ditzazke zuen. Baita beste gauza bat. E, masterra egiten duzuen hoiek, master amaierako lana egin behar duzue. Batzuk aurten. Master amaierako lana ere euskaraz egin daiteke. Dakizuenez, master amaierako lana, master honetan, e, izango da, amar minutu gehienez duen bideo bat, e, ba, pentsatu, planifikatu, ekoiztu eta zabaldu. Eta hori egiteko, ba, martxoan, apirilaren eta batez ere maiatzean lan egingo dugu. Apirila eta maiatzaren artean, bost azteko modulo berezi bat azabalduko dugu plataforman. Eta bertan, ba, e, zer egin behar dugun, bai alde teknikoan, bai eduki aldean, jorratuko dugu. Masterra bera, e, lan lana bera, aurkeztu beharko da, maiatzaren amaieran. Eta orain zer egin dezakezu? Ba, lasai egon eta ikasgai ikasgai ba e, jarraitu masterreko abiaduran. Baina e, albado ba pentsatu ze historio, ze gai, ze e, kontakizun nahiko zenuke erabili zure bideo hori e, ba egiteko. Beraz, e, momentu honetan egin behar du zuen lan bakarra da ideiak bildu. E, eh, ikasgai batzuek egin dituzue eta han hainbat gauza ezagutu dituzue. Beraz, eh, pentsatu ezazue ze gai jarekin zaudete erosoena ero, eta ze, edo zer gai nolabait zakondu nahi duzue. E, eh, eta ja datorren urtean, eh, martxoan edo, eh, zuekin berriro harremanetan eh, jarriko gara Master maiareko lanaren e, gaia definitze aldera. Horrein goz, ez dugu besterik eta jarraituko dugu ba, betiko martxan. Animo eta zer gauza dela ere, zure, zure, gurekin harremanetan jarri, plataforma edo korreo elektronikoaren bitartez. Animo eta laizter arte.